Talda Baraia Zarra eta ni Malen Azua, biok mugiment egitasmoko idazkaritza teknikoan lan egiten dugu. Eta gaurko bilera hau da, 2023-2024 ikasturteko Eusfit Mugiment egitasmoai, nolabait itxiera bat emateko bilera gisa, bai. Egingo duguna da, aurkezpen bat partekatuko duten pantailan bitartez, eta gero amaieran edukiko dugu tarte bat, nahi baduzu zure esperientzia edo iritzi, zalantzaren bat partekatu nahi izan ez gero, aukera edukiko dugu. Ados? Vale, ondo. Venga, partekatuko dute pantaila. Ikusten duzue? Bai. Bai? Vale. Bueno, zergaitik hasi zen Eusfit Mugiment egitasmoa, bai. Bueno, ekimen hau abiaraztean arrazoi nagusia, Euskal Autonomia Erkidegoan gaztetan eraben sasoi fisikoen inguruan daukoen datu gabezia izan da. Bai, mundu mailako adituek eta informazio iturri desberdinek jakinarazten gaituzte egungo aurretan erabeek inoiz izan duten sasoi fisiko txarrenean daudela, eta horrek noski kaldeak ditu egungo errendimendu akademikoan, eta baitxa egungo zein etorkizuneko osasunean, ongizatean eta bizi kalitatean. Hortaz, gu Euskal Autonomia Erkidegoan bizi dugun errealitatea ezagutzen ez dugunez, berau ezagutzeko martxan jarri genuen Eusfit Mugiment sasoi fisikoaren monitorizazio programa hau. Urtez urte azten ari dan ekimen bat da. 2021-2022 ikasturtean lehenengo proba pilotu bat egin genuen 10 ikastetxerekin, eta ondoren iaz ja modu irekian zabaldu genuen ekimen hau berritzegunearen bitartez. Iaz ikusten duzuen bezala, 27 udalerri desberdinetako 34 ikastetxek eta 59 irakaslek parte hartu zuten, eta urtengo ikasturteari dagokionez, 129 irakasle izena eman dute ekimenean, eta gaur-gaurkoz datuak hauexek die. 33 udalerri ezberdinetako 56 ikastetxe eta 105 irakasle daude ekimenean. Izaten dut gaur-gaurkoz, ze hauek dira aplikazioak gaur ematen dizkigun datuak. Posible da, hemendik eta egun batzuetara, datu hau pixka bat moldatzea. Baina, gaur-gaurkoz ditugun datuak hauexek die. Gure nahia noski, da urtez urte azten joatea, eta aliketa Euskadi mailan, aliketa ikastetxe gehien batzea ekimen honetara. Ikasturtero, Eusfit Mugiment ekimenian parte hartzearren berritzeguneak 15 orduko akreditazioa ematen du, eta akreditazioa hau lortzeko ezinbestekoa da iraila eta urrian berritzegunean martxan jarriko den Eusfit ikastaroan izena ematea. Esan nahi dut, ez da nahikoa guri esatea Eusfit Mugiment proiektuan parte hartuko duzuela, guri esan ez gero guk aintzat hartuko zaituztegu eta noski ekimenean parte hartu ahalko duzuela, baina orduen akreditazio hori eskuratzeko nahita ez berritzegunearen bitartez izena eman beharko duzue Eusfit Mugiment ikastaroan. Ikastaro hau, datorren ikasturtekoa, iraila urria bitartean egongo da irekita. Aurtengo ikasturtea dagokionez, datuak sartzeko azken eguna ekainaren 28 da, ostirala. Honek esan nahi dau, ostiralean ikasturtea itxi egingo dugula, eta ordurako berregistro guztiak amaituta egon beharko direla. Data honetatik aurrera, idazkaritza teknikoa lanean jarriko da ikasturteko txostena burutzen. Zer esan nahi dut, erregistroan egoera amaituta egon behar dan horrekin. Behin datu guztiak aplikazioan sartu ditugula, ikasle bakoitzak bere txostena jaso dezan, derrigorrez amaitu erregistroa sakatu behar dugu. Bestela,
erregistroa prozesuan egongo balitz bezala hartzen du sistemak, eta ez ditu ikasle bakoitzaren txostenak bidaltzen. Bai, orduan, behin emaitza guztiak sartuta ditugula, eta errepasatu dugula eta ziur gazelaia emaitza guztiak sartuta daudela, amaitu erregistroa botoia sakatuko dugu, eta ikasle horrin txostenak bidali egingo da. Bai, kontuz egon bigare, noiz sakatzen dugun botoi hau, izen behin amaitu erregistroa botoia sakatzen dugula, ez dago aukerarik emaitzak editatzeko. Eta ikasle bakoitzak datu horreikin geratuko da. Orduan, bueno, behin ja ikasle guztien emaitzak sartu eta errepasatu ditugula sakatuko dugu botoi hori. Nola amaituko dugu erregistroa? Bai, ikusten duzuen bezala hemen atzian dago laburpen taula hau, holako taula bat azaltuko jaku danoi, bakoitzak bere taldearen laburpenarekin, hemen agertuko da ikasleen zerrenda, eta gero eskubian bakoitzak proba bakoitzean egindako emaitza. Hortaz, hemen klik egin ezkero, borobil honetan barruan dagoen laukiska horretan klik egin ezkero, lehenengo orrialdeko ikasleak hautatuko dira. Hori egiten dugun momentuan, goiko arrau azalduko zaigu. Gainontzeko 16ak hautatu. Horretan klik egin ezkero ja ez dira bakarrik lehen orrialdeko ikasleak hautatuko. Baita, bigarren orrialdekoak edo hirugarren orrialdekoak. Osea, ja, ikasle guztiak hautatuko die. Eta behin ikasle guztiak hautatu ditugula, orduan bai, erregistroa amaituko dugu. Bai? Gero agertuko jatzu oharrau, behin neurketak amaitzeko azken oharrau, onartutzat ematen badugu, talde horren txostenak gau horretan bertan generatuko dira, eta ikasle horrek, bere guraso edo tutorek, emailean jasoko dute emaila. Esan bezala, txostenak, erregistroa amaitzen dugun gauean sortu, eta bidaliko dira. Ikasle jasoko duten txosten eredua hemen eskumako irudi hontan ikusten duzuen moduko bada. Hemen 5 probetako grafika azaltzen da, eta orratz honen bitartez ikasle horrek lortutako emaitza adierazten du, bai? Ikasle hori non egongo litzatekeen. Esandakoa, behin erregistroak amaituta, txosten hau moldatzeko aukerarik ez dago. Ja datuak sartuta daude, eta ez daukagu editatzeko aukerarik. Erregistroak amaitzen ditugunean, ikasleen atalera jotzen badugu eta talde hori iragazten badugu, hemen talde horren laburpena azalduko zaigu. Bai? Fletxa beltz hauekin adierazten bada, txostena ondo bidalia dagoela esan nahi du, bai? Bestela, bidalketa ez bada zuzena izan, ohar bat azalduko zaigu, bai? Zein izan den, txosten hori ez bidaltzearen arrazoia. Normalean, arrazoi nagusia izaten da ikasle horren helbide elektronikoa ez dagoela sisteman erregistratuta, bai? Gogoratu, sistema honetan azaltzen diren datu guztiak hezkuntza sistemako zerbitzarian erregistratuta dauden datuak direla. Orduan, posible da hezkuntza sisteman ikasle horren datuak erregistratuta ez izatea. Bai, kasu hori bada, ikasle horren gainean klik eginda eta ikaslearen datu pertsonala kontsultatu sakatzen badugu, ohartuko gara, helbide elektronikoen atala hutsik dagoela. Kasu hauetan, eskuz emaila idazteko aukera daukagu, eta behin email horri sartuta aldaketa hori gorde, eta ondoren txostena bidali ahal izango diogu ikasle horri. Hortaz, kasuistika hau ematen azaltzen bazaizue, jakin ikasle horren gurasoa edo tutoreen emailak eskuz sartu ahal izango dituzuela, eta ondoren ikasle horrek bere txostena jaso ahalko duela. Gero badago beste atal bat, estatistiken atala dena, bai, hemen, irakasle bakoitzak aldagai ezberdinen arabera iragazi ahalko ditu ikasturte honetako datuak, eta momentuz
datu gordinak oso ondo azaltzen dira, baina egia da grafiken atalak akats batzuk ematen dituela. Eta akats horreik konpontzen gabiltza orain momentuan. Beraz, momentuz, estadistiken atalak datuak ondo ematen ditu, baina grafikekin oraindik ez dago jolasteko aukera handirik. Bale, aukera askeko ikasgaiekin zer? Aurtengo ikasturtean, kasuistikaren bat izan dugu, zeinetan Eusfiteko probak heziketa fisikoko saioetan pasatu beharrean, aukera askeko ikasgaietan pasatu direla. Eta zer gertatzen da, sistema honek, Eusfit mugimenteko aplikazio honek, momentuz, heziketa fisikoko taldeak bakarrik zurrupatzen ditu. Hortaz, norbaitek bere aukera askeko ikasgaian pasatu badu Eusfit probak, momentuz daukagun irtenbidea da talde arruntetako zerrendak erabiltzea. Bai, talde arruntetako zerrendak gehitu eta Eusfit probak pasa dituzten ikasle horrei beraien emaitzak bertan txertatu. Noski, zerrenda horretan egongo die ikasle batzuk probak pasa ez dituztenak, kasu horreitan, proba ez pasatzeko arrazoietan, zehaztu beharko dugu zergaitik ez duen proba horiek pasa. Bai, izango dela, bera ez da gela honetakoa, edo aukera askeko ikasgaietan pasa ditugu probak, eta ikasle honek ez dauka irakasgai hau, adibidez. Bale? Hau, aurten ataradan kasuistika da, eta datozen ikasturteetara begira, aldaketa hau ere saiatuko gara aplikazio informatikoan txertatzen. Esan bezala, ekainaren 28an, hau da, ostiralean ikasturtea itxiko dugu, eta behin ikasturtea itxita, idazkaritza teknikoa lanean jarriko gara, bukaerako aurtengo emaitzekin, bukaerako txostena osatzeko. Espero dugu, irailerako, orain uztailean zehar txostena lantzen hasiko gara, eta irailean txostena argitaratzea aurre ikusten dugu. Hemen, iazko txostena ikusi dezakezue. Eta, ikasturte honetako, aurtengo ikasturteko kontuak izten joateko, duela 2 aste irakasle guztiek jaso zenuten galdetegi bat, zeinetan eskatzen zitzaizuen aurtengo ikasturteko balorazioa egitea. Besteak beste eskatzen genizuen baloratzea pixka bat probak egiteko jarraibideak nola ikusten dituzuen, aplikazio informatikoa, idazkaritza teknikoarekin izan duzuen harremana, eta proiektuaren inguruan ze informazio mota jaso duzuen. Eta hauexek die emaitzak guztira 33 erantzun jaso ditugu, eta emaitzak hauexek die. Alde batetik jarraibideen inguruan, gehiengoak 4 eta 5 batekin baloratzen gaituzue, eta iruzkinak izan die, azalpenak ondo daude, argiak dira, eta beste batek dio, bideo bidez, probak egiteko jarraibideak azaltzea lagungarria izango litzatekeela. Kontu honekin, guk webgunean, mugimenteko webgunean, ekimenen atalera joz gero, Eusfit mugiment atalean, badago probak egiteko jarraibideen inguruko dokumento bat. Eta dokumentu horretan bertan, proba bakoitza nola pasatu behar den azalduta dago, idatziz, eta baita bideoz. Orduan, jakin bertan jarraibideak ondo bertan ikusi ditzazkezuela. Aplikazio informatikoa dago kizonez, baitza badanetik dago, batez ere 4 eta 5 baloratu gaituzue, baina badau jendia, nota batekoarekin, 2, 3koarekin ere baloratu gaitzuenak, eta segurazki izan die, batez ere, arazoak izan dituztenak, XLNet erabiltzailea edo pasaitza eskuratzerako orduan, beste batek dio Exceletik datuak bolkatzeko aukera egon beharko litzatekeela, informeen bidalketan arazoak izan ditut, familia batzuek ez dituzte jaso, eta korreoz bidal izan behar ditut, gero datu eta grafikekin konparaketak egiteko aukera gutxi, eta ikasleen datuak kontsultatu eta editatzeko beste botoi bat gehituko nuke pantaila. Gero, idazkaritza teknikoarekin harremana, oro har, ona izan dela baloratu duzue, aplikazioan sartzeko arazoak izan ditut, eta laguntza eskaini eman didate, ezin hobea, XLNet pasaitza lortzen lagundu didate, arazoak eraginkorrean konpondu dira,
eta zalantzaren bat izan dudanean, berehala eman didate erantzun bat. Vale? Azkenengo galdera, proiektuaren inguruko informazio nahikoa jaso alduzu, oro har, komunikazio egokia izan dela eta egokia izan dela esan digute. Vale, datorren ikasturtera begira, esan bezala, zuek kontrakoa esaten ez badiguzue, kontatzen dugu zuek Eusfit Mugiment proiektuan jarraituko dozuela, bai? Hortaz, zuen ikastetxean daukazuen materiala bertan izan dezakezue, baina norbaitek proiektuan jarraitu behar ez baldin badu, eskartuko genioke gurekin harremanetan jartzea, izan ere, zuen ikastetxeetatik pasako ginateke materiala hau jasotzera. Bai? Datorren ikasturteko deialdian hortaz, esan bezala, jarraitzeko asmoa badaukazue, ez errezaten ez badiguzue, zuekin kontatzen dugu, baina lehen aipatutakoa, bai? Orduen akreditazioa egin nahi izan ez gero, berritzeguneko ikastaro horretan izena eman beharko dozue. Vale? Eta honekin guk zuekin partekatzea nahi genituen oharrak emanda gelditzen die. Eta listo, oin nahi badozue zuen tarte bat eukiko dugu, zuen ekarpenak eta proposamenak jasotzeko, bai? Gure aldetik besterik ez informazio guztia webikoitza mugiment.euskadi.eus atarian daukazue, eta edozein zalantza izan ez gero, mugiment abildua mugiment.eus helbidera idatzi dezakezue, bale? Beste barik, eskerrik asko. Bale, gure aldetik izan zuekin partekatzea nahi genuena, bale, Gorka? Bale, oso ondo. Nik, bai, dauket du, nien naiz finkoa berez pentsatzen dut, ez dakit urrengo urtean egongo naizen edo ez, baina, pentsatzen dut, iaz egon nintzen aurten ere bai, eta etorriko danak jarraituko dola, beraz, ez da arazoik egongo. Bale, esan dakoa, olako kasuistikak asaltzen dira, orduan, printzipioz hartuko zaitxustegu jarraitzeko asmoa daukazuen bezala, gero, erabakitzen bada ez duzuela jarraitu nahi, hori, idatzin mezu bat, eta pasako gineatek zuenetik materiala jasotzera. Beraz, hala ere izena eman beharra daukegu, ezta? Izena eman ez, baina apuntatu beste ikastar hortan bai. Orduen akreditazioa lortu nahi izan ez gero, berritzeguneko ikastaroan apuntatu beharko zarete bai. Bale. Honena zure kasuan eta iazko beste kasu batzuk ikusita da zuzendaritza jakinaren gainean egotea, ez? Askotan, imaginatzen duzu ikastetxe txiki baten zaudela, bai? Baina, zuzendaritza jakitea eta zu ez bazinak izango urrengo irakaslea, zuzendaritzak proposatzea irakasleari, behitu, honetan gabiltza nahi dozu edo ez, ez? Eta ez geratzea aurre erdi bitartean proiektua. Sorte zu bazara, ongi etorria eta listo, baino. Gaina, zuzendaritzan berez da gorputz hezkuntzako plaza daukena, beraz, ondo koordinauta gara. Orduan erreza da, kasu honetan. Orduan ez da baratu bai. Bestela, ze moduzko esperientzia izan da? Nik iaz egin nuen, lehen ezautzen, beste, irakaslea zuzendaritzan dagoen beste Gorka apuntatu zen, eta nik enun ezagutzen, eta iaz oso ondo. Eta aurten ja ezagututa, oraindik errezago, porque iaz azken entzan neurketak nola egin, eta aurten ja, sonidoa, kursna bet pasatzeko jetxin nuen, eta goza lortu nuen, hartzen jutentzea, eta askoz errezago, harinago, bai. Batzuk ere zinetu nuen, bilatzen ez dut arteren bat beste nun maiten pasatzeko progo. Azkenen ikasturte osoa daukezu. Orduan, ondo. Galdera bat, adibidez, sartzen ditugunen altuera, pixua eta hori, daude bi baremo, bi aukera, ez? Hoiz egiten da, biak momentu berdinean neurtu, ala denboran utzita igual tarte bat. A ber, kontua da, ikerketetan eta protokoloak esaten dau, bi aldiz egin behar direla neurketak, bai, bat, eta handi gutxira berriro, ez daukazu esertan denbora tarte luze bat utzi beharrik, bai, egiten duzu lehenengo neurketa bat, apuntatzen duzu emaitza,
eta jarraian urrengo neurketa. Vale. Hori da, protokoloak horrela zehazten dagoelako. Jarri dugu bi neurketa horrik edo. Duda neuken igual zan bat kursua ziren, da beste bat kursua maieran ikusteatik aldaketa edo, baina, vale. Bez nik hola egiten dut, biak egiten ditut batea, baina, bueno, bat parea da gaizki egiten du edo, jakiteotik, vale. Vale, eta gero hori, arazoren bat izan dut, bidaltzerakoan, esan dezuna, e-mailak jarri bezeuden, baina, bueno, lortu dut, danak, nik uste dut, nik uste dut, kasu gehienetan hori izan dela, txostenak bidali ez direnean, arrazoi nagusia hori izaten da. Eta da, hezkuntzatik ez dielako zurrupatzen, bereiek ikasle hauek ez daukate guraso edo tutoreen e-mailak erregistratuta, orduan ez die. Nik bilatu dut listan hemen eskolako listan, eta sartu dut, eta gero ez da arazo, berriro eman diot, eta ondo. Enduna ezagutzen da, hain ikusi dut, lehenetxe hori eman diotuna tanak batea bialtzeko. Bai. Hori, ia zer hemen ezagutzen da. Banan nin behar izan zagoen. Hain ikasi dut, bai. Bale. Bueno, datorren ikasturterako ja truko bat gehiago. Hori da. Vale. Hau ondo, ez? Bai, eskerrik asko danagatik, eta guren gurtzen hemen euteko aukera daukeun. Ondo. Eskerrik asko zuri, Gorka. Vale. Agur. Vale, aio.